Alabedik antolatutako izan media tarreetan aritzen ari gara gaur hemen Oian Eder Euskararen etxean. Alabedik aspaldin dabil tailer hauek prestatzen eta helburua batez be da trebatzea tresnetan eta erranetetan herri mugimenduko kolektiboek eta norbanakoek jakiteko da menperatzeko tresna horiek. Bideogintza aspaldiko partez egiteke nuen zerbait zen, ikasteko batez ere, bai. Alde batetik aspaldin egiten ziren Alabedin tailer batzuk, barne tailer batzuk, erratitik 200 kide edo aritzen direlako saio ezberdinetan, eta momentu batean erabaki zen tailer horiek kanpora ere atea txekoak zegoela eta baliagarriak izan zitezkeela herri mugimenduko kolektibo guztientzako. Goizeko saioa oso erabilgarria, funtzionala eta eraginkorra izaten ari dela pentsatzen dut. Niretzako, nik nekarraen erronka hori nik uste dut beteko dudala. Bai, praktikoa da batez ere, praktikoa eta erreza eta holan pixkat pakete garen ontzat ere oso erabilgarria. Herrimugimenduari ahalbideratzea, tresna horiek esan dudan bezala, menperatzea eta bigarren helburua da jendea Alabediri erakartzea Alabedin parte har dezan eta proiektua gero eta indartsuagoa egiteko. Eraginkorra, funtzionala, praktikoa. Hori esango nuke. Eta importantea da, Zeolako tailerrak egin behar dira, gero gure kaxa, azkenean aukera izateko guk hori egin ahal izateko, ez? Zenbatetan ikasten dugu adibidez orriaren gainean, baina gero ez dakigu egiten. Hau ez da kasua. Alabediko tailer hauek oso praktikoak dira eta hemendik jakiten ateatzen duzu. Ateatzen zara bai.